jatorrak, dantza eta musika, razioak ta birra oso ondo jarrita, eta nola ez zuek guztion bisita, aurtengoan Gasteizko txosnetako zita, indioarena egiteko aukera polita, indioarena egiteko aukera polita. Aurten, txosnak abuztuaren 4an astelehenean zabalduko ditugu. Egun horretan, txonden inaugurazioa ospatuko dugu eta gasteiztar sei kanpotar guztiak animatu nahi ditugu gurekin batera jai hasiera mundial hau partekatzera. 8etan, Aiotz plazatik txosnagunera egingo dugun kalejiran parte hartu. Egun horretan bertan, urteroko txosni saria banatuko dugu. Sari honekin, txosnak osatzen ditugun kolektiboek, erregintzan nabarmendu diren pertsona edo eragileek, omendu nahi izaten ditugu. Aurten ere hala izango da. Gasteizko Harresia kolektiboa jasoko du aurtengo saria. Joan den irailean, hainbat gasteiztarren aurkako epaiketa politikoak eteteko eginiko laganagatik. Gaur egun, Gasteizko txosnak 11 kolektibok osatzen dugu. AEK, Euskal Herrian Euskeraz, Askapena, Gaztekarpa, Frakinez Araba, Iraultza 1921, Presoen Lagunak, Sortu eta Labedi. Txosnagunean 6 txosna, 3 karpa bikoitz eta karpa komun bat egongo dira. 2014 honetan baina, 2 kolektibo berri ditugu gure artean. Arabako Bertsozalen Elkartea eta Sukalde Gerrilla kolektibo gastronomikoa. Ongi etorriak. Gure betiko izaerari jarraituz, jai eredu parte hartzaile, herrikoi, parekide eta euskaldunaren aldeko apostu garria egiten dugu. Zentzu honetan, eraso sexistei eman beharreko erantzuna, gaitzespena eta berdintasunezko harreman aldeko apostu egin nahi dugu. Mugimendu feministak burutu duen erasoen aurkako protokolari helduta, emakume guztioi eraso hauen aurrean autodefentsarako deia egiten diegu. Eta oroar, jendearte osoari jaigunean izan daiteken edozein erasoen aurrean batera erantzuteko. Produktuei dagokionez, berrikuntza gisa, aurten produktu ekologikoen eta elikadura subiranotasunaren aldeko apostua egin nahi izan dugu txosna batzordean. Ez naiz horren altua, ez naiz horren akala, ez naiz zurekin esnatuko.